Ongi etorri oharsoarak, euskeraren saritara, naizta zortedun guztiok garen, sari bat baita euskara. Ta sari hori bermatzen duen, nahikoa eredu bada. Bat aipatzeko Mikel Ugalde, datorkit gaur burutara. Hizkuntza baten bihotza eta arima bihurtu zara. Arima bihurtu zara. Eskerronez hartzen dut, norbaitzuek behintzat gogoan hartu dute, maitatua sentitu naiz, eta beretan eskerrik asko. Eta Ibaikakoak bandera hartzerakoan zeiek hartuzun bandera, patroiak. Eta patroiaren bakarrik galtzan meritua arraunlariak ere bai. Eta jardun zuten arraunlariak eta supleta zeudenak. Eta entrenamentu dura joaten diranak, entrenatzaileak, direktiboak, herritarrak, gurasoak, bestiek. Hau da, garaipen hori jende askoren implikazioari eskerrak lortu zen. Euskarari dagokionez ere, pentsa bide hortatik dijoa kontua. Mila errespetu eta zorion, beraz Mikel Ugalderi. Olako eredu onak ez dira, sarri gurean ageri. Baina aipatzen hasita aipatu, nahi nuke kuadrilategi. Gaurko honetan publiko artean, txintxo zaizkigu eseri. Orain alditik gure hizkuntzaren, geroa eraikitzen segi. Geroa eraikitzen segi. Ni esker badiategi saria emategatik eta benetan ni esker bihotz-bihotzez. Gora jartu eta bai badiategi. Ilunda publikoa eta garbi geroa, Beraz hemen bukatzen zaiguen dredoa. izan baita omenaldi xume zein beroa. Baina herri hau euskeraz askoz hobedoa. Beraz manteen dezagun euskaldun nibela. Izaten degulako sutondo epela. Gozazazue festaz merezi bezala. Ondoari zerat eta behon deizuela.